Greba eta mobilizazio interprofesionala gaur Baionan eskubide sozialen alde eta Frantziar gobernuaren politiken kontra. Osasun krisiaren testuinguruan langabezia, prekarietatea eta soldataren murrizketak salatuko dituzte. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu bitarteak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Urriak 5 ditu, asteartea da eta goizak utzi duen beste argazkia Tubacexeko langileena da, beraien lanpostuetara itzultzen ia 8 hilabeteko greba luzearen ondoren hala ere, udan Arbeo, Gasteiz, eguerdion, ez dira langile guztiak lanera itzuli. Bai, hori da, goizeko 6etan berrikin diote lanari, Amurrioko eta Laudioko lantegietan, 236 greba egunen ostean. Baina, zuk esan bezala, gaur-gaurko 340 langile dira lanera itzuli direnak enpresak ezarritako aldi baterako lan erregulazioko espedientea tarteko. Langile batzordearen gehiengoak eta enpresak atzo sinatu zuten akordioa Bilbon, batzordeko 13 kidetatik 8 sinatu zuten. Hain justu, elako 4, komisiones obreraseko 3 eta atalekoak aldiz, estapek eta labek ez zuten izenpetu. Hain zuzen, labeko ordezkari den Isone Erretez izan genuen Bart, gakoak saioan, eta akordioaren muinean, akordio ezaren muinean zer dagoen azaldu zuen. Ez da ulertzen adibidez, zelan sartu nahi dizkiguten 40 ordu gehiagoko lanaldia urtean, erte batean gaudenean, eta 130 kaleratze proposatu zituztenean. Horrelako gauzak azkenean ez ziren nahikoak labek bere sinadura emateko. Beste gai batzuei helduta, udane, aurreko astean jakin genuen Araban egin nahi diren 2 parke eoliko handienak bertan bera gelditu zirela, ingurumen arazoak zirela eta baina hala ere Arantxa Tapia sailburuak adierazi du beste kokagune berri batzuk aztertzen ari direla dagoeneko. Hori da, Arantxa Tapia sailburuak parke eolikoen inguruan azaldu du, ingurumen ikuspegitik azterketa sakonak egin ondoren erabaki dutela Labrazako eta Arka eta Zazetako proiektu eolikoekin aurrera jarraitzea, aldiz Iturrietako eta Arkamoko proiektuak bere horretan utzi dituzte ingurumenean izango luketen eragina dela eta hala ere Tapia sailburua gaineratu du kokagune berriak aztertzen ari direla eta enpresa ezberdinetatik interesa ikusi dutela. Eta berriz ere oso tentuz eta sakon aztertu beharko dira 2 ikuspegitikan. Alde batetikan zenbat energia atera daiteken hortikan, baina batez ere naturari ze kalte egin diezaiokin eta orain egin dugun bezala, gure iritzia emango dugu. Baina ez da bakarra izango, noski, oraindikan badaude proiektuak iritsiko direnak. Eta bestalde, udane arratsaldean bilduko da labia eta aurreikuspenen arabera bertan bera gelditu daiteke gaur osasun larrialdia. Zer aurreikusi daiteke arratsaldeko bilera horretatik? Zuk esan bezala, koronavirusaren osasun larrialdia gaur bertan behera uztea espero da, arratsaldean bilduko da labiren aholku batzordea eta aurre ikusten da osasun larrialdi egoerari amaiera jartza. Besteak beste, azken egunotako datuek beranzko joera erakutsi baitute. 14 egunetako intzidentzia tasak Transmisio baxuko egoeratik gertu dago Euskal Autonomia Erkidegoa, alegia 60ko intzidentziako eremutik gertu. Azken 14 egunotako intzidentzia tasa metatua 63 kasukoa baita EAEn, 2020ko uztailetik izanen daturik onena. Azken aste hauetako bilakaera positiboa izaten ari da. Araban 57 kasu pilatu dituzte, Bizkaian 58 eta Gipuzkoan 68. Eta litekena da atzoko labi teknikoaren txostena eskutan gaur osasun larrialdi egoera bertan behera geratzea. Horrek berekin ekarriko du zuzenean labia desegitea eta ondorioz lehendakariaren aginte bakarra bertan behera geratzea. Aurrerantzean pandemiari lotutako neurriak, mugak eta protokoloak osasun sailaren aginduz edota harekin koordinatuta hartuko dira.
Egun indarrean dauden neurri nagusi gehienak bertan behera gera litezke beraz. Biziberri planaren lehenengo mailak ematen du goizeko 3 arteko muga kentzeko aukera, barrualdeetako neurri murriztaileak gehienezko edukierak edota taldeen muga kentzeko aukera. Ez da aldaketarik izango Espainiar estatu mailan hartzen diren neurrietan, maskararen erabilerari dagokionez esaterako. Hitzordua arratsaldeko 4:00 da. Orduan elkartuko da Labiren aholku batzordea eta ordu betera Iñigo Urkulluk emango du hartzen diren neurrien berri. Eskerrik asko, Dani Arbeo. Esker. Eta txertaketari dagokionean, Pfizerrekin txertatutakoei 3. dosi bat ematea gomendatu du Europako Sendagaien Agentziak. Bigarren dosi hori jaso eta 6 hilabetera hartu beharko litzateke, antigorputz kopurua handitzeko xedearekin. Agentziak nabarmendu du, estatuetako osasun agintariek erabakiko dutela, ofizialki 3. dosi hori gomendatu ala ez. Eta gaiz aldatuta, ABC Espainiako egunkariak esklusiba zabaldu du, Espainiako gobernuak herri batasunako kidei bomba gutunak bidali zizkiela azaleratu du dokumentu baten bitartez. PSOEko Antoni Asunción Espainiako barne ministroia eta Emilio Alonso Maglano Zestideko zuzendarioiaren arteko elkarrizketa bat eskuratu du ABC edabideak. Elkarrizketa horretan, Jose Antonio Cardoso, 22 urteko postaria hitz egiten dute. Ildefonso Salazar, herri batasunako zinegotzearen buzoian gutun bat ustekoa zen 1989an gogoratu, baina gutuna lehertu eta bertan hil zen Asunciónen adierazpenek berretsi egin dute, gutun hori Espainiako gobernuak bidalia zela. Eta bestalde, beste gai batzuei helduta, ELA sindikatuak Euskal Estatu independiente baten aldeko urratsak alde bakarrez egin behar direla aldarrikatu du. Helburu estrategikoen artean kokatu du xede hori, azaroaren amaieran, 24an eta 25an egingo duten 15. Kongresuaren aurkezpen horretan, Aiara de Urreta. ELA sindikatuak 15. Kongresu Konfederala aurkeztu du, aktibatu, lortu, zaindu lelopean. Hala, azaroaren 24an eta 25an kongresua egingo du sindikatuak Bilboko Euskalduna jauregian. ELAk azaldu du langileak eta gizarte osoa aktibatzea dela helburua. Izan ere, sindikatuaren esanetan, pandemiak azaleratu ditu gizartearen gabeziak eta doainak. 700 ordezkari baino gehiagok parte hartuko dute kongresuan, bertan batzordeko eragileak aurkeztutako kudeaketa txostena eztabaidatuko dute eta aldi berean 4 urteetako lan ildoak zehaztuko dira. Bestalde, Unai Fano presoari 3. gradua kendu dio Auzitegi Nazionalak eta espetxera bueltatu beharko da. Fanoren damua ez du sinistu auzitegiak asmo utilitarista izatea jalantzan jarri du. Horregaitik kendu dio urtarrilean eskuratutako 3. gradua, fiskaltzak jarritako helegite baten ondoren. Aitor Lesartza sareko kideak aurrera pausoak oztopatu nahi dituztenen jarrera salatu du Naiz irratian. Daukalako inolako zentzurik, atzo esaten genuen bezala, Unaik inolako arazo horik gabe erakutsi du gizartean bizitzeko daukala inolako zailtasunik, azkenan kartzela suporatzen da horretarako sortu zutela edo. Eta gero gainera kontuan izan behar da Unaik orain abenduan beteko duela bere kondenaren bi herenak. Orduan, inolako baldintzarik gabe egon beharko zen 3. graduan. Ez zioten inolako baldintzarik eskatu beharko legalki 3. gradu hori izateko, beraz. Ez dugu ulertzen, gainera hori. Egoera oso gorra, azken batean urtarrietik bizitza arrunta egin duelako, bere familiarekin eta guzti hori, eta orain berriro ere espetxera bueltatzea, ez da erreza ez.
Eta akordio bat gaur ere albiste Madrid aldean PSOEk eta Unidas Podemosek akordioa lortu dute ez soilik aurrekontuetarako, baizik eta etxebizitza legearen gaineko akordioa ere lortu dute. Gobernuak akordio hori iragarri du etxebizitza legeari buruz, jakin dugunaren arabera, jabe handiei alokairuen prezioak mugatzeko neurriak ezarriko dira lege horren bitartez, eta baita ere etxebizitza parke publikoa handituko da. Datozen orduetan zabalduko dugu informazio gehiago, eta bestalde Kataluniara begira berriro ere Carles Puigdemonten kontrako euroagindua ez da ontzat eman. 2 orduz deklaratzen egun ostean, Sardinako epaileak bertan bera utzi du Kataluniako presidente ohia espainaratzeko prozesua. Europako auzitegi orokorrak euroagindua indarrean dagoen ala ez erabaki arte. Autokritika eskatu dio Puigdemontek Espainiako estatuari, Kataluniako gatazkaren konponbidea oztopatzen duela salatu du. Espanya no ha obtingut cap dels seus objectius polítics, i dic polítics, perquè és evident que Espanya fa servir el poder judicial, que és un poder fonamental en l'estat de dret, que és un poder, la independència del qual determina la qualitat d'una democràcia. Espanya fa servir el poder judicial per aconseguir objectius polítics. I és el moment de dir-ho clar. 4 anys després, crec que ens hem guanyat el dret a poder dir-ho amb tota claredat. Per tant, és el moment de dir-li a Espanya, i ho diré en italià, basta, prou. Eta gurera itzuliko gara, izan ere euskara gazteen artean sustatzeko proiektua aurkeztu baitu AEKak. Xehetasunen berri emango digu, Lander Muñagorri aizte AEKako teknikaria, eguerdion? Eguerdion, bai. Damolat izeneko proiektua aurkeztu berri duzu, zertan datza? Damolat bada proiektu bat, hiriguneko gazteen artean euskara eta euskaraz egiten den kultura transmititu eta sustatzeko, ez? Azken finean badago hor gabezia bat eta kezka bat, ez? Gazteen artean euskararen erabilera eta euskararen transmisioa bera ere, kulturaren transmisioa bera ere ez dela behar bezala egiten, edo galdu egiten dela bide horretan, ez? Eta are gehiago hiriguneetako gazteen artean. Izan ere, eurek dira euskara ikastetxeetan jaso duten gazteak, askotan familia ez euskaldunetatik datoz, eta ikastetxetan ikasten dute euskeraz, eta bertan daukate kulturaren transmisioa baita ere. Aurra direnean, daukate halako lortzen dute transmisio hori, baina gazte nerabe izaten direnean eta pixka galdu egiten da. Eta hori izango litzateke gure asmoa, apur bat euskarazko kultura gazten artean sustatzea. Izan ere, ikerketa bat egin duzue aurretik eta saleratu duzue Bilboaldeko ikasleen artean dagoen euskararen erabileraren erradiografia zein da? Hori da, Naroa Jauregi Zuria, nire lankideak egin zuen ikerketa hori, gaur ez du posible izan zuekin egotea eta horregatik nagoni, baina berak egindako ikerketa horretan pixka bat egin zuena zen konstatatu, ez? Zelako gabeziak dauden. Daturik ez dago, datuak badaude gazten erabileraren ingurukoak, baina kulturaren transmisioaren ingurukoak ez, baina konstatatu zuen gabezia bat dagoela. Eta gazteekin eurekin egin zituen hainbat interbentzio eta elkarrizketa, eta horietan oinarritu da unitate bat sortzeko. Izan ere, Damolat proiektuaren azkeneko fasea izango nintzateke unitate didaktiko bat egitea, eta horiek ikastetxeetan, gaztetxeetan, euskara teknikarien eta erabiltzea. Orduan, esan da bezala, gazteekin egindako interbentzio horietan ikusi zuen Naroak, gazteen artean euskal kultura transmititzeko lekuak askotan direla. Ikastetxeak eta jai edo auzoetako festak edo jaiak. Hor dagoela euskarazko kulturarekin daukaten harreman bakarra.
eta hori apur bat puskatze aldera edo esetze aldera dator unitate didaktikoa. Izan ere, beste arlo batzuetan, hutsuneak daudela konturatu zarete, edo azaleratu dituzue, edo berretzi dituzue, hobeto esan da, umeek eta nerabeek aldute benetan euskarara eta euskal kulturara heltzeko bide eraginkorrak gaur egun? Umeen kasuan bai, umeen kasuan eta hirigunetako eta Euskal Herriko umeen kasuan adibidez, ikastetxe betetzen duten funtzioa eraginkorra izatera heltzen da eta guzti, umeentzako baude produktuak, badago enekantak, badago herrien lagunak, badago Lantzero eta Mari de Mendiren ipuinak, eta horrelako kontuak badaude eta iristen dira horrengana. Segurazki gauza gehiago egin barra daude, baina esan nahi zuena, momentu honetan iritsi egiten zaie eta euskarazko kulturarekin badaukate harreman hori eta eskoletan hori sumatzen da. Soilik pasatzen dena da, aurrak direnetik nerabezarorako salto horretan, gazte horiek euskarazko erreferentziak galdu egiten dituzte. Eta orduan hor da eragin beharreko eremua eta hor ikusten zen gabezia bat eta horretarako bat unitate didaktiko hau. Gure asmoa ez da aitakeriaz esatea gazteei, hau kontsumitu zazue, hau entzun zazue, hau ikusi zazue. Ez. Unitate didaktiko honen helburua da, gazte horiei, nerabe horiei, erakustea begira. Baliabide hauek guztiak dauzkazue, eta hauek guztiak eskuan dituzuela, zuek erabaki zer gustatzen zaizuen, eta zer ez. Gogoko duzen zerbait edukiko duzuen, agian bai, edo agian ez, baina bentzet, eskura jarri bitarteko horiek eurek izan ditzaten produktu ditara iristeko ahalmena, ez? Eta noizko uste duzu, egongo dela prest unitate didaktiko hori? Naroak egindako ikerketa horretan oinarrituta, gazteekin eta unitate didaktikoaren ezurdura sortu zen, Getxon, Portugaleten eta Bilboko ikasleekin egin zuen neurketa horiek edo interbentzio horiek, eta ikastolen elkarteari ari da orain, hori guztia diseinatzen, ez? Proiektua baita ere, esan behar da, hasieratik Bizkaiko Foru Aldundiaren diru laguntza eduki duela, eta AEK aholkularitza zerbitzua izan da, hasieratik honen ezurdura edo bideratu duena. Adi egongo gara damonate proiektu hori. Ez dut esan noizko barkatu, preste edukiko dugu, ikastolen elkartea amaitzen ari da ja, eta zaro amaierarako eskua artean edukiko dugu, eta ja ikastetxetara, euskara teknikariengana eta denen eskuetara utziko dugu, euskarazko kultura gazten artean transmititu nahi duten guztien esko utziko dugu. Doan, lanketa egin dezaten. Laizter helduko da beraz Damolate proiektu hori esan bezala, Adi, egongo gara, Landerre Muñagorri, eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta kultur arloan, atzo ospatu zen Bilboko Arriaga antzokian, Maxarien 24. edizioa Iker Aginagak bildu ditu bertan gertatutakoak. Gabon, eskerrik asko. Alfredo Sanzol antzerkigile nafarraren El barque se tragó a todos los españoles lanak irabazi du antzerki lan onenaren Max saria. Harekin batera, beste bi sari eskuratu ditu Sanzolen obrak. Hain zuzen, antzerki egiletza onenarena lortu du Sanzolek berak, eta espazio eszenikoaren diseinu onenarena irabazi du Alejandro Andujarrek. Esgae fundazioak banatzen dituen arte eszenikoen Max sarien 24. edizioa ospatu da bart Bilboko Arriaga antzokian, eta euskal sortzaileek presentzia nabarmena eduki dute. Orotara 6 sari eskuratu dituzte Euskal Herriko partaidetza duten lanek. Alfredo Sanzol Nafarrak sortutako El barque se tragó a todos los españoles obraren 3 sariez gain, Deabru Beltzak konpainiaren sinfoni lanak kaleko obra onenaren saria eskuratu du, taldearen 25. urteurrena den honetan. Halaber, Iratxean Errenteriarrak ere saria eskuratu du emakumezko dantza ikuskizun onenaren atalean, Al desnudo lanari esker. Gauan guztioi, eskerrik asko bihotz-bihotzez. Sari hau ilusio handiarekin jasotzen dut hemen nire etxean, eskerrik asko. Azkenik, gaueko sorpresa demode produkzioak eman du.
Euskarazko kutsidazu bidea Isabel musikalarentzat izan baita musika ikuskizun onenaren saria. Lehian ari zirenez gain, fundazioak urtero banatzen dituen beste sari bat eskuratu du euskal konpainia batek. Kasu honetan, antzerki amaterraren saria eman zioten Teatro Estudio San Sebastian taldeari. Eta Bilbon jarraituta hain zuzen Bilbon Antxuriko eskola pareko zebrabidea mosteagatik 300 euroko isuna ordaindu beharko dute bi guraso. Aspalditik datorren arazo bat azaleratzen du gertakariak eta honi buruz hitz egiteko bat egingo dugu Amaia Bastigaluperekin, guraso elkarteko kidearekin. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer da gertatu dena? Bueno, gertatu dena da gurasok pasadan ikasturtetik aurrera hasi ginela antolatzen, udalak ezigulako inungo irtenbiderik ematen gure umeak, gurasoak eta umeak patiora ezin genuen esartu COVID garaiagatik, asko metatzen ginen kanpoan eta egoera horri aurre egiteko hasi ginen eskatzen mesedez zebrabide hori mostea. Bueno, azkenik udalak esi bat lagatu zigun eta egunero guraso kantolatzen gara zebrabide hori mosteko eta egun horietako batean ertzaintzara gerturatu zen, inolako arazorik aurretik gertatu barik, baino guraso batzuk handik entzeko eskatu, haiek ziren kendu, umeak sartzen zeudelako eskolara, eta horren ondorioz isuna jarri zieten, zuk esan bezala 600 eurokoa. Izan ere, egoera honek kezka zorrarazten du, ikusi ditugu irudiak, ez denolako zailtasunak dituzten umeak eskolara heltzerako orduan, istripu bat gertatu daiteke baita ere, eta normala da, gurasoen artean kezka hori sortzea. Udalarekin hitz egin duzue, zer da esan dizuena? Beitu, udalarekin biltzeko gaude, urrengo urriak 19an, aurretik ere bildu izan gara, arazo honi buruz hitz egiteko. Ze ez da bakarrik COVID garaian ematen den arazo bat, COVID garaiak egin duena da hau nabarmendu, askoz gehiago, baina aurretikan gure eskolak urbanistikoki nun dagoen horren ondorioz hainbat arazori egunero egin behar diogu aurre, eta horietako bat da gure umeak segurtasunez eskolara edeak behar moduan benetan egiteko, umeek behar dutela bi zebrabideen mosketa. Duintasun minimo batekin umeak eskolara heltzeko behar dugu beti COVID garaia dela, edo COVID eta geroko garaia helduko denean ere, zebrabide horiek mostuta egotea. Bestelako eskola batzuetan, zentroan dauden bestelako eskola batzuek, bai jaso dituztela udalaren partetik interbentzio nabarmenak inguruko kaleak moztu eta peatonalizatzeko, ez? Eta horri, oso begi honez ikusten diogu Antxuriko eskolatik, baina guk uste dugu ere guk zerbait modu baten esateko merezi dugula, ez? Gure umeek benetan, esan bezala, segurtasunez eskolara heltzeko. Orduan, behintzat minimo moduan beharko genuke zebrabide horiek regulatuta egotea eta mosketa hori goizean, ari gara hitz egiten 20 minutuz goizean eta 20 minutuz arratsaldean kontrolatuta eta moztuta egotea, ez? Eta horretarako aukerak ikusten dituzue, aurrerantzean nola irudikatzen dituzue datozen hilabeteak, ze daukazuen egoera ez da sostengarria denboran zehar, eta jakina duela hilabete batzuetatik honako errealitatea da, ez soilik gauza puntuala. Bai, hala da. Bueno, ikusiko dugu urriak 19an udalarekin, Alfonso Gilekin daukagun bilera eta gero zer adosten dugun, zer lako jarrerarekin agertzen diren bilera horretara, zen olako erantzuna ikusten dioten eman beharko geniokela isun jartze horri, eta udalak ze paper hartuko duen. Hori guztia ikusi eta gero, gurasok erabaki behar dugu, ze jarrera hartu. Beti jokatu dugu modu eraikikor batean, saiatzen arazoak eta tentsioa ez sortzen,
Baino egia da, guk ez duguna permitituko da atzera buelta bat, ez? Eta, orain arte lortu badugu kostata eta gurasook egunero ardura hori hartzen, udalak egin barko lukeena, guk egiten, baino behintzat daukagula aukera zebrabide hori egunero isten 20 minutuz goizez eta arratsaldez, minimo hori, ez dakit duintasun maila batera heltzen dena, baino minimo hori ez dugu jasango atzera egitea. Naiz eta, hurrengo astetik aurrera eta labiak gaur erabakitzen duela, gurasook eta umeok patiora sartzeko normaltasun hori irabazten dugun, ez? Uste dugu, eskolara heltzeko eta eskolatik irtetzeko inguruneak umei hobeto egokitu behar zaiela, eta entorno edo inguru bizigarriago batzuk, eta horren alde zorrotz jokatu behar dugula gurasook, auzook eta orokorrean herritarrok, ez? Irtenbide bat topatzen duzuen Amaia Bazigalupe, eskerrik asko gurean izateagatik. Bai, zuei, mi esker. Eta Bilbotik Hernani burujabe proiektua jarri baitute martxan, tokiko garapen jasangarrian oinarritutako proiektua da. Sakonean ezagutuko dugu eta jarraian itzuliko gara Angel Elias, zuzenbidean doktorea eta baldintzarik gabeko oinarrizko errentari buruz gehiago jakiteko elkarrizketaren bitartez orain arte. Hernani burujabe badator udala eta eragile eta ehun ekonomikoaren urteetako lanketa batetik, ez? Udalak eragile desberdinekin egindun lanketan lan metodo bat, lan modu bat finkatu izan du, ez? Eta pandemia garaia bai izan da gutzat hausnarketa garai bat, ez? Denak ere ze hausnartua izan deuna, ez? Eta hor konturatu ginean, sistemak ez du funtzionatzen bere hortan, eta askotan, eta pandemia garaian, konfinamentu garaian, argi ikusi izan komunitateko erantzunak eta tokiko erantzunak emaitza hobeak izan zitula edo herritarren oinarrizko beharrei erantzuna hobeto eman ziela, ez? Orduan momentu hori bai izan zen, aurretik zeuden esperientzia desberdinak, herrian bertan martxan zeudenak edo buruan genitun berriak, eraldatzaileak izan zitezkenak, plan estrategiko batean biltzia, ez? Eta hortik sortu zen Hernani burujabe, eta Hernani burujabe izena, nolabait ere irudikatu nahi degulako sektore desberdinetako burujabetza maila bat, ez? Hernaniarrentzat egina, ez? Eta erronka eta klabetako bat bada, hau ez da udal proiektu bat. Hau herri proiektu bat da, proiektu konpartitu bat, eragile guztiekin lan egin nahi dana, eta 3 erpin dituna, ez? Herria, nola ez? Udala eta sektore ekonomikoa edo ehun ekonomikoa, ez? Bertakoa dana. Eta 3 hanka horiek osatzen dugun zirkuito batean sektore estrategiko desberdinetan proiektu komunak egitea elkarrekin, ez? Herritarren beharrei erantzuteko eta ahalik eta modurik onenian. Dakaun erronka parte hartzaarena da, ez? Parte hartzea garrantzitsua da esaten da, ez? Herri proiektu bada eta hau herririk gabe ez da egingo, ez? Parte hartzeko Hernaniko udala konpromisoa hartzen du, ez? Jendea ahalduntzen parte hartzerako, inkluso formatzen eta antolatzen laguntzen, ez? Eraginkorragoak izan da gaitezen eta parte hartze hori eraginkorragoa izan da. Herrilur sortu dugu elkarte bat, da batez ere herriko baserritarrei eta laguntza emanez, hori da pixka bat hortik sortu zen, emana izan laguntza bat. Orduan lortu nahi duguna da herriko baserritar eta herritarren arteko lotura bat, baserritarrak eta ekoizleak duten garrantzia, merezi duten garrantzi hori eman nahian. Orduan, gure helburua da, guantxe aigea salmenta puntu bat irekitzeko asmotan, bertan herriko ekoizleen eta produktuak izango dira. Aspaldiko urteetan ikusi genuen baserritarron egoera hiltzen zijoala, bukatzen, eta momentu honetan Hernanin 10 bat baserritar egongo gea aktibidadean, eta herri lurrek eta animatu egin gaituzte jarraitzeko eta bide batzuk iriki, kontsumo aldetik eta
jendea pixka bat zehatzeko, kontzientziatzeko, eta hori, animatu ingea eta horrekin jarraitzeko asmoetan, eta ilusioz beteta gaina. Gure taldearen helburua da energia burujabetzarantz pausuak ematea, transizio energetiko justu bat sustatuz. Hori da pixkat, hori izan gure kezka, jakinez transizio energetiko bat egongo zala eta energia berriztagarrien inguruan egingo zala, hori lantzea pixkot eta transizio energetiko hori justu bat eginez erabiliz energia berriztagarriak. Merkataritza saietikan nahi deguna lortu da Hernanin kaleak jendez betetzea eta kolorez betetzea gure nortasuna mantentzeko burujabetzaren proiektuaren barruan. Jada hasi gara pauso batzuk ematen pixkanaka, ja digitalizazio munduan pauso bat eman dugu, gero zerbitzu bat ematen ari gara etxeetara eramateko produktuak, eta orain Ekilurri izeneko txanpon bat jarriko dugu martxan, jendeak herrian dirua utzi dezan eta horrela etorkizunean lanpostuak, seguridadea eta dena lortzeko bidean. Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gurean gaurkoan dugu Angel Elias, zuzenbidean doktorea, eta baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan, baldintzarik gabeko oinarrizko errentaren aldeko legegintzako herri ekimenaren sustatzaileetako bat. Eguerdion eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Mila esker eta egunon. Zein da ekimenaren muina eta helburu nagusia? Bada, gure erkidegoan bizi garen guztiontzat, diru kopuru minimo bat lortzea. Beste eskubideetan daukagun moduan, beste esparruetan, hezkuntza, osasunean, zerbitzu sozialetan, konturatzen gara gure gizartean bizitzeko ere diru kopurua behar dela. Kasu honetan eskatzen duguna da 18 urtetik gora ja, gutariko bakoitzak hilero 900 euro eta kontuan izanik bizitza kostea gora joango direla, hori beti gaurkotuz. Baina, adina hori baino gutxiago dituztenak, kasu honetan 14 urtetatik ja, erdia kobratzea, beraz 400 eta 50, eta 12 urte baino gutxiago dutenentzat, 130, beraz 200 eta 70 eurok hilero. Zer aldatuko litzateke herritarren bizimoduan, oinarrizko errenta hori jasotzen baldin badute? Nik gehien batian pentsatzen dut beldurrak desagertuko liratekela. Segurazki guztiok, gehienok, gure hezkuntza aukeratzen dugunean, batez ere unibertsitatea edo azken zikloan, kontuan hartzen dugu zen irtenbideak lortuko ditugula ikasketa hori esker. Eta batzutan, gero batez ere praktikan lan merkatuan sartzen ganean, sarritan konturatzen gara gure eguneroko bizimodua ez datorrela bat guk nahi dugunarekin. Eta nik esango nuke minimoa bada ere, 900 euro hilero gure gizartean honetan minimo da, baina da minimo bat aukera ematen dizula alde batetik. Zure banakako proiekzioa, askatasunaz, autonomiaz egiteko, baina garrantzia dena, zure antzea, gustora zauden personekin, amankomuniko proiektuak ere bultzatzeko. Eta nik uste dut hori banakako mailan oso garrantzitsua bada ere, gizarte mailan, kolektibo moduan, izugarrizko aukera da, benetan ditugun beharrei eta ditugun eskumenekin aurre egiteko. Beraz, nik esango nuke, izugarrizko tresna dela gure bizitza kalitatea persona mailan eta gizarte mailan hobetzeko. Orain dagoen hainbat logikekin apurtzen du oinarrizko errentak, ezta? Oraintze bertan soilik behar dutenei edo eskatzen dutenei edo burokratikoki eskatzen dutenei, baldintza jakin batzuk betetzen dutenei eskaintzen zaie diru laguntza jakin batzuk.
Oinarrizko errentaren bidez, mundu guztiarentzat izango lirateke diru laguntza hauek? Hori da nik uste dut garrantzia dena. Egia da, batzutan ere erabiltzen denean hitza, oinarrizko errenta, sarritan uraltzen da bakarrik pobrezia egoeran aurketzen duten entzat dela. Ez, guk hemen bultzatzen dugun ekimen honetan, nahi duguna da guztiontzat eta baldintzari gabe. Gure gizartean hasieran komentatu dudanez, lortu dugu ja esparru batzutan, osasun, hezkuntza, sozial zerbitzuetan, hemen ere minimo batzuk, baina guztiontzat. Nik uste dut hori da benetan garrantzia dena eta ez dator bat orain arte ezagutzen dugun beste gutxiengo diru sarrerekin. Eta ondo aipatu duzunez, kasu hauetan exigitzen da kontrol batzuk eta aurretik zu frogatu behar duzula ja pobrezia egoera zaudela. Nik metafora moduan erabiliko nuke, guk nahi duguna da guztiontzat eta ja. Beraz, ez istripu bat edo egoera gaizto batean erori behar, diru laguntza jasotzeko. Beti saiatu behar dugu sustaietara eta kasu honetan, hau izango litzake tresna bat, aurretik bihar diren egoera lortzeko eta honen ondorioz ja, geroko egoerak ez lirateke sortatuko. Horren hildotik zer gertatuko litzateke orain indarrean dauden diru laguntzekin? Desagertuko lirateke? Gure ikuspuntutik kontributiboak ez direnak bai. Dakizunez, kontributiboak dira zuk normalian zure bizitzaren zehar egin duzun kotizazioak horrek ematen dizute gerorako nolabait prestazioak. Bai, adibidez, langabezia egoeran, bai, orokorrean erretiro egoerak. Orduan, guk pentsatzen dugula, diru kopurua minimoa dela eta soldatarekin kompatible bada, beraz, esaten duguna eta proposatzen duguna da, guztiok 900 euro kobratuko genukela hilero eta diru kopuru hori gehi gutariko bakoitza ditugun beste diru sarrerak. Beraz, pentsatzen dugu, geroko diru sarre hori prestazioak kontributiba direnean nolabait ordezkatzen dutenak aurreko soldatak ere kompatible izan behar dira. Baina, berriz, desagertuko lirateke gaur egun helburu konkretu desberdinetara ematen diren diru laguntza, bereziki pobreziaren aurre egiteko. Eta aurretik ja, tresna honekin lortuko genuke pobrezia materiala gutxienez amaitzea. Beraz, uztartu daiteke oinarrizko errenta eta lan asalariatuarekin. Hori da. Hori izango litzateke. Hala ere, paradigma aldaketa bat emango zen, ezta? Orain bizi baldintzak bermatzeko lanean oinarritzen gara. Nik beti gustatzen zait bereiztea zer den lana eta zer den enplegua. Nik esango nuke, zuk ondoan irazi duzunez, lanaren ondorioz soldata kobratzen dugunarekin, soldata horrekin, gure bizitzari aurre egiten diogu. Egia da, hemen proposatzen duguna da ja, 900 euro hauek, beraz, oinarrizko errenta hau, gutxi bada ere, nahiko, gutxi baina nahiko, bizitzeko. Baina, nauski, horrez gain, hainbeste aukerak ditugula, eta nik esango nuke personak benetan gure estima eta autoestima lotzeko nolabait ekarpenak egin behar ditugu. Beraz, lana nik esango nuke konsustanziala da, baina lana zu nahi duzun lana. Eta ez lan merkatuak exigitzen dizun baldintzetan eta motetan. Orduan nik esango nuke egia da enpleguarekiko baldintza desagertuko zen, baina nik uste dut segurazki lortuko genuke lan gehiago batez ere gutariko bakoitzak eta komunitate moduan nahi dugun lan motak. Horixe da egiten zaion kritiketako bat, ez? Oinarrizko errenta jasotzean ez dugula gehiago lan asalariaturik bilatuko. Bai, batzutan nola bakarrik baldintza moduan jartzen den baldin eta pobrezian zauden, egia da zoritxarrez gaur egun hainbeste enplegu dauden personak pobrezia egoeran jarraitzen diren. Baina, depende zein lan mota edo gehien bat, zein soldata mota jasotzen duzun, ez da kompatible gaur egun dauden gutxieneko diru laguntzekin. Kasu honetan, esan dudan moduan da,
osasun hizkuntzan gertatzen den moduan. Aparte zuk aberatsa zaren ala ez, eskubidea duzu Osakidetza zerbitzuak jasotzeko. Ero dauden hezkuntza publikoa, unibertsitate eta barrean egoteko. Gero zuk hautatuko duzu nora eta norekin egin duzun, baina zu ja hiritar moduan eskubidea duzu. Hemen gauza bera. Aparte, beste ondariak edo zein de zure soldatak eta zure lanak, zuk beti eskubide izango zenuke gutxiengo diru kopururi kobratzeko. Hala ere, esaten duzunaren harira, gaur egun gizarte antolatuta dagoen moduan, ez? Eta dauden desparekotasunak ikusita, gertatu daiteke adibidez, oinarrizko errenta hori jasotzerakoan batzuentzat gutxi izatea, eta beste batzuentzat agian gehiegi edo soberan izatea. Nik uste dut, pertsona guztiak antzekoak eta desberdinak garen. Nik uste dut daukagu gutxiengo beharrak bete behar. Eta sentido horretan, gure artean daukagu osasun zerbitzuak, hezkuntza zerbitzuak, gizarte zerbitzuak. Sentido horretan, behar dugu ere gaur egun gauden gizarte honetan, kultura ekintzetan eta barrean partaltzeko kopuru bat. Eta guk egindako ikasketan hori izan daiteke minimoa 900 euro. Sentido horretan, minimoa edo norentzat nahiko izan daiteke. Beste gauza da, subjetiboki, gutariko bakoitzak, bai diru gehiago kobratzeko, baina aparte, bereziki nahi duguna egiteko beste motako lanak eta ekintzak egingo genukela. Gero, gehiegi edo gutxiegi, argi dakigun guri ustez da, gutxiengoa. Orduan, horrez baino gehiago nahi ditugun, baina gutariko bakoitzak, batez ere horrek emango digun aukera gure proiektuak eta insistiten du amankomuneko proiektuak ere bultzatzeko. Gaur egun ikusi dugu ekonomia mailan multinazionalak nolabait daude oinarrian. Eta depende, desagertzen diren, hemen jarraitzen diren, zenbat lanpostu kontratatzen duten, dugun menpekotasuna osoa den. Hemen berriz, oinarrizko errenta egiten duguna da, gutxi gora bera gure aberastasunen 7 inguru banatu, ez desagertu. Ez da ke moduan desagertzen dela eta ja ez dago. Ez, dago, baina non dago? Dago hemen bizi garen persona guztiengan. Eta hori nolabait nik ere esango nuke beldurre aurre egiteko da tresna oso ona, eta batez ere solidarioak eta mankomuneko proiektua bultzatzeko. Kasu konkretua da kultura arloa. Hainbeste persona, nik Euskal Herriko Unibertsitatean irakaslea naizenez, ezagutzen ditut eta hainbeste personak benetan gustora daude ikasten nahi den, baina izugarrizko beldurra geroko etorkizunean. Orduan, pentsatzen dugu, kasu honetan benetan baloreak aldatuko lirateke. Eta gaur egun da lan merkatu, eta itzaten dugunean lan merkatu, merkatu orokorrean da demanda, eskaintza, baina hitz horien atzean dago egoera, eta gaur egun dagoen da desorekatasun izugarrizko egoera, non persona gitxi batzuk duten boteri izugarriarekin baldintzak inposatzen dute. Eta horren arabera gero daukagu merkatua, eta merkatuak ematen dio baloria bere interesen arabera. Ez benetan gizarte moduan ditugun beharrei. Orduan, sentido hau, nik uste dut dela tresna bat ere orokorrean dauden ekonomia mailako politikoak ere aldatzeko. Lan arloari begira baita ere, aurrerantzean egongo diren erronkei aurre egiteko tresna izan daiteke, digitalizazioarekin aurreikuspenak dira, milaka enplegu suntsituko direla, eta horri nolabait heldu behar zaio baita ere, hor? Nik esango nuke aurretik ere oso garrantzua dela azpimarratzea dagoen beheko idei nagusia. Eta idei nagusia da pertsonen artean banaketa. Banaketa, baina zuzena. Eta ez bakarrik, enplegua nolabait da bi aldealdien artean, enpresa buruak eta langileen artean, adosten direla langileak egingo duena eta horren truke kobratuko duena. Hemen egin beharko duguna adostasuna da gizarte mailan zeintzu diren egin beharrak, zeintzu diren benetan lortu nahi ditugun produktuak, zerbitzuk eta bar, eta guztion artean banatu. Ni beti
klaseak ematen ditu denean eta hitz egiten denean langabeziaz edo, esatu, langabezia da nahi duguna. Eta momentu batean, teknologia, robotak eta abarrei esker, ordezkatzen badute inbeste lan orduak, asko zobeto. Ordezkatu da, bakarri suposatzen du, 40 ordu lan egin ordez, astero, behar bara, 30, 15, 20, depende. Baina, klaro, horrekin batera ere, banatu behar dena da, teknologia berri esker lortzen denen aberastasuna. Eta handago arazoa. Arazoa dago gaur egun, lorturiko aurrerapenak geratzen dira multinazionalen onurerako. Eta nik uste dut, ez dugu beldurrik izan behar teknologia berriei, haiei esker lan ordu gutxiago egin behar badugu, baina hori bai, exigitu behar dugu lan ordu guztiok lan egin, eta batez ere honen ondorioz dauden onurak guztion artean banatzea. Senti horretarako nik esango nuke aberastasuna banatzean oinarrizko errenta tresna, eta ondorio gisa gaur egun dugun asteroko lan orduak normalian murriztu beharko lirateke eta guztiontzat behar den enplegua banatu ere. Uste duzu, herritarren aldetik ondo entzuten diren hitzak dira, baina norbaiten interesak kaltetuta ikusiko lirateke oinarrizko errentaren implementazioarekin, lehen komentatu dituzu multinazionalak, enpresa handiak, horiek alde egongo lirateke oinarrizko errenta implementatzeko? Hombre, holan itxuraz, pitzatzen badugu interesak abstraktuan, esan dugu notzu galduko duten, baina eta esaten dugu denok aberatsak izan ala ez kobratuko dugula oinarrizko errenta, baina, klaro, nola ordainduko da. Eta horrek suposatzen du gaur egun dauden zergak aldatu. Eta benetan gero eta gehien kobratzen dutena, gero eta gehiago ere eman behar. Baina nik ez, eta horrean daude eredu asko, persona asko pentsatzen dute, eta nik ere gauza bera ikusten dut, banakako interesak baldin eta ekonomiko mailan galtzen bada, eta zu behar bara orain beratzen euro kobratuko duzu, baina zure zergekin behar bara 3.000 eurok ordaindu beharko duzu, nik uste dut hemen bizitzen gara eta gehienontzat gure zoriontsuak sentitzeko behar dugu inguruko personak ere zoriontsuak izan. Orduan, personak asko esaten dute, aparte de negozio eta bar, total, ditugun diru kopuruak ez dira eramango beste mundu batera. Hiltzen garenean hemen geratzen da. Eta nik uste bizi garen bitartean, izugarrizko bizitze kalitatea da, egotea, erkidego, komunitatea, kolektibo batean, non, benetan, oreka eta denok daukagula minimoak. Nik uste dut hori da izugarrizko, ez gauza bakarri positiboa baizik eta gutariko bakoitza zoriontsu izateko beharrezkoa. Inguruan, naiz eta zu mota guztietako gauzak izan, ikusten duzunean personak txarto pasatzen direla, nik uste dut oso zaila da zoriontsua izan. Zenti horretan, objektiboki bai argi dagoela gaur egun gehien kobratzen dutena gehiago emango beharko dugu, ekonomiko ikuspuntu horretatik galduko dute, baina nik uste dut subjektibo moduan ere irabaziko dutela. Nola ordainduko da, ez? Horixe da galdera nagusia eta kezka gehien sorrarazten duena, komentatu duzu zerga sisteman aldaketak eman beharko liratekela. Proiektua legebiltzarreko mahaiarria aurkeztu zenioten duela hilabete batzuk, zein bide jarraituko du orain? Bueno, nik argi ikusten dut uni honetan gaude sinaudien bilkura. Hau da, hemen gure erkidegoan 18 urtetik gora ditugun persona gehienen babesa jasotzea. Orain dela ia 25 urte, 1997 urtean, ere antzeko ekimen bat egin zen, hiritarron gizarte gutuna lortzeko. Eta momentu altan, 83.000 sinadura bildu ziren. Nik uste dut oso garrantzua da geroko urratzerako ikustea eta sentitzea zenbat herritar benetan
hau babesten dugun eta eskatzen dugun eta erreklamatzen dugun. Orduan nik esango nuke hori izango da oso garrantzitsua. Gero, ibilbidea da 10.000 da gutxiengo kopurua. Behin lorturiko sinadurak 10.000 baino gehiago diren kasuan aurkeztea legebiltzarran, eta momentu horretan ja mailak deituko gaitu han gure legegintzako herri ekimen hau aurkezteko. Eta behin aurkezpena eta egindako eztabaida amaitu ondoren, geratzen da ja legebiltzarreko alderdien edo taldeen artean erabakia. Nik uste dut argudio daudela baikorrak esateko, senti horretan bakarrik gogoratzea ja, orain dela 3 urte eta erdi, Europako Kontseilua onartu zuen Europan gauden 57 estatuei eskatzea ildo horretatik ikerkuntzak eta proiektuak bultzatzea. Orain bertan, irailaren 10 argitaratuko da adibidez Kataluniako Generalitatea boletinean, non ja martxan jarri den bulego berezi bat oinarrizko errenta esperimentala bultzatzeko Katalunian. Mundu mailan hainbeste esperimentu daude, hainbeste personak gure artean adibidez Francisco eta Santuak, orain dela hilabete batzuk idatzi zuen amets ezagun elkarrekin liburuan, argi eta garbi eskatzen zuen olako tresna bat. Orduan nik esango nuke kontuan izanik ere orain pandemian hainbeste adituak guk hemen gure erkidegoan eskatu dutela ere hau lortzeko gutxienez pandemia gauden bitartean, unibertsitate inguruan 700 pertsona baino gehiago orain dela urte eta erdi. Sinatu genuen ere pandemia eta gero hemen gure Euskal Herria mailan zein motako ekonomia behar izango genukela, eta hain beste tresnen artean hau aipatu zen. Orduan nik esango nuke gaur egun oso edatuta dagoela hainbeste tokitan honen beharra. Orain falta zeguna, eta sentido horretan ikustu da benetan garrantzi izugarria, hiritarren artean zabaltzea eta benetan ezaguna egitean. Eta batzutan bizi garen kulturan zaila iruditzen zaigu bakarrik hiritarrak izategatik eskubideak izan. Zeintzuk dira kezka nagusiak edo falazia asko eta gezur asko ere dago, oinarrizko errentaren gainean, eta honek noski eragina du herritarrengan eta oinarrizko errentari buruz baduten irudian, ez? Nik batez ere esango nuke beldurrak. Beldurrak, adibidez, pentsatzen dugunean, hemen ondo gaude, jakin dakigu beste toki askotan oso egoera txarrean daudela, orduan dugun beldurra ea honi esker hon etorriko direla, eta orduan hemen ezin da guztiontzat, eta hori da beldurra. Argi dago beldur hori legitimoa dela, baina dago hainbeste frogak historian zehar hori ez dela gertatzen. Gainera nik esango nuke oso garrantzitsua dela ez bakarrik gure erkidegoan. Une honetan ere Europa batasunean holako zineren bilkura egiten ari da, eta pentsatzen dugula eta dauden ere esperimentuak ez dago bakarrik hemen gure erkidegoan. Gure erkidegoan guk eskatzen ari gara, baina gauza bera munduko hainbeste tokitan, nazio batuek hainbeste agintariek ere honen alde esaten dutela. Orduan nik esango nuke beldurra da hori, ea etorkinak etorriko direla honi esker, eta orduan hemen gure bizitza kalitatea gutxituko dela. Nik esango nuke beste aldetik ere lehen komentatzen nuena. Pentsatzen dugula gure izerdiarekin lortuko dugu gauzak. Eta bapatean hori da. Eta hau ez du esan nahi lana desagertuko denik. Ez? Desagertuko da gaur egun ezagutzen dugun lan merkatuak jartzen dituen lan baldintzak. Baina personentzat nik beti hitz egiten dudanean ikasleekin esan dugu. Persona guztiak behar duguna da gogoa. Eta goizero esnatzean, depende ikusten dugunean urrengo ordutan egingo duguna, esnatzen gara modu batean edo bestean. Personak behar duguna da, gizarte barruan gaudelako, inguruko estima. Eta estima hori nola lortzen dugun? Urteriko bakoitzak ekarpenak egiten.
Odan, sentido horretan, hau ez doa lanaren kontra, inora ere ez. Doa gaur egun dagoen sistema honen kontra. Eta sentido horretan, bai, enplegu prekario eta bar, noski aldatu beharko lukela. Utopikotzat, jo da askotan baita ere ez. Bai, baina nik uste dut utopianik asko gustatzen zait Reyes Bregman da Holandako historiagile gaztea, 35 urte ditu, eta horren dela jala urte idatzi zuen liburua hemen gaztelaniaz dago, Utopía para realistas, a favor de una renta básica universal, una semana laboral de 15 horas y un mundo sin fronteras. Nolabait, hiru erronka hauek, baina bere liburuan oso argi ikusten da, historian zehar gaur errealitatea direnak bere momentuan ere utopikoak ziren. Zorionez, historia horrela doan. Eta nik uste dut behar duguna da, batez ere, gaitasuna izan alternatibak ikusten. Eta alternatiba hau gainera da logika osokoa. Da aplikatzen duguna. Guk maitatzen dugun tokitan, beharra dugunean, denok ekarrekin jartzen dugu. Eta arazoa daudenean, amankomunean kokatzen dugun janaria eta bar. Hau da, gauza bera, eta da ja aplikatzen ari garena. Ze eta ben eta berriro komentatzen dudana da, bai osasun, bai hezkuntza, bai zerbizio sozialetan, hori egiten ari gara. Bakarrik hemen da, diru kopurua, baina diru ekonomiko, balore ekonomiko, aspalditik dago eredu hori. Baina, klaro, orain, martxan jarriko genuke hau, nik uste du batez ere beldurra kentzia eta gero zer. Nik uste du izugarrizko aldaketa ez bakarrik estrukturala, kulturala ere. Eta gizonen eta emakumeen artean, persona guztien berdintasuna aurreratzeko, nik uste dut ere, tresna oso garrantzitsu. Bidea egiten ari zarete, aurrera pausoak, pizkanaka bada ere norbaitek ekimenarekin bat egin nahiko balukez, zer egin beharko luke? Bueno, alde batetik badago web bat, oinarrizkorrenta.eus edo rentabasika.eus, orduan, han agertzen da orokorrean daude gauzak, eta nik izango nuke batez ere laguntzea hau zabaltzea. Nik izango nuke unionetan dugun erronka da hemen gure erkidegoan, gero eta jende gehiago jakin dezala ez bakarrik zer den ekimen hau, baizik eta atzetik zer dagoen. Eta sentido horretan nik bai zurekin nator jakin dakizunean jende gehienak bat gatozela. Elias Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta zuzenbidean doktorea, eskerrik asko, Hamaika Telebistan gerturatzeagatik. Zuei, mila esker. Eta jarraian, solasaldiari bide emango diogu, gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmelo Landarekin orain arte. Gugeak Kamikaz kolektiboko kideek, Amankai Gaztainaga eta Erika Olaizola. Falta da Miren Gaztainaga, baina proiektu honetan bilo gaude eta historio hone bada laburmetrai bat, deitza Crack. Kasu honetan bilok idatzi deu, sortu deu, bilo ge aktore eta bilo gea zuzendar. Eta atzenien da, doluen dauden bi emakume, bakoitze bere etxien, eta katu batek kontaktuen jartzeitu bi emakume hauek. Piskatola gainetik esan da hori da. Eta azkenin oso importantia izan da guretzat viaje hau, zekaro, atzeren grabaketan gaude, baina grabaketa horretik dago beste etapa asko. Eta harrapazigulako momentu pertsonal baten, non bilok dolu baten geunden, eta horri zentzan, oin da momentue gure bihotza eta gure esperientzia jartzeko bi emakume hauei. Halako egitasmoak oso onak dira beti herrientzako. Eta kasu honetan, hori izango da bultzada handi bat gure euskararako. Eta, da modu bat suspertzeko eta bultzatzeko. Gure laniteko modua beti da oso kolektiboa. Horrek dazkan gauza ondanakin, da ikasketa sakonakin. Eta hor, kolektibotasun horrek emateizu aukera superatzeko eta bestiak, zeditzen ikasteko aukera mateizu, baita ere bestiak ze aportatzeizun, eta guk beti Kamikazen, bai antzeslan hauain sortzen ari geana iraiakin, eta bai lehen ditugun gauzetan,
hori izan da gure sello bat, ez? Buruak danogea eta hortik ikaste dugu eta bestiak emateiguna jasotze dugu. Gu diru laguntza honi eskerrin dugu laburmetrai hau, eta kulturgilealtzat diru laguntzak aidea bihurtzen zerbait beharrezko bezala, ze bestela ez dakazu moduik gauza asko iteko eta gorpuzteko, ez? Diru laguntzakin sortze zaigu horrelako kontraesan batzutan, ze egia da bihurtzei ala olako lehiak bezala, ez, kulturgilean artean, gure artean bestela da zene jaso diru laguntza hori, diru laguntza jasotzezunak igual proiektu hori ez du gauzatzen, eta realmente beharko genukena da kultur politika bat diru gehiago sartzeuna kulturara. Apa, Iker Martinez eta Saldi Herrena gara, Ini, Bul, Jou eta Jimmy, eta hau da gure bideoklip barrixa, Itxi begiak izenekoa, aber gustoko da zuen. Txiki bat kantatzean, zutaz orain itxi begiak, hobeto ikusteko zein handia den guregan bizia. Maite dut bazoko erreka txikian, eskuak ta oinak bertan sartzean, gauza txikiak ospatuta, poliki eskutik helduta, isiltasunaz gozatzean, zugaz orain itxi begiak, hobeto ikusteko zein handia den guretzat bizia. Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu eta erretarako gaurko gonbidatuak dira Maialen Ferreira, eguerdion. Kaixo, egunon. Eta Carmen Holanda, eguerdion. Eguerdion, bai.
Puigdemonti buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere atzo jakin genuen, ezta Sardinian zegoen auzi hori bertan bera gelditu dela, estradizio eskaera hori bertan bera utzi duela Sardiniako auzitegiak, behintzat Europako justiziak zer edo zer ebatzi arte. Ez da lehenengo aldia horrelako zer gertatzen denik, edo jarena epaileak horrelako aginduak ematen dituenik, beraz zer espero daiteke Europatik, ez? Zer espero duzue zuek? Bueno, zer espero daiteken Espainiatik, da kontua. Begira, nik uste nabarmen gelditzen ari dela Espainiar estatua. Justizia sistema lotsagarria da. Eta oro har estatua ari da nik uste nabarmen gelditzen Europar Batasunean. Claro, orain Italian gertatu da, hobe esan da ez Italian, baizik eta Zerdeinian, ez da Sardinean. Baina lehenago Alemania izan zen, Eskozia izan zen, Belgika, esan nahi dut gauza, oso nabarmena da. Eta hain da nabarmena oso adierazgarri izan da Espainia barruan gertatu diren erreakzioak. Bueno, bosekoek ridikulo absoluta egin zuten, araño joan, eta atean gelditu ziren, eta bueltan bidali zituzten hori azteko, ez da? Baina gero prentza niri oso deigarrien zait Bozento taldekoek gaur editorializatu egin dute horrekin, da hor gogoratu daudela bertoko El Correo egunkaria, edo Diario Vasco, edo ABC, ez da, dira Bozento taldekoak. Eta planteatu dute, minduta editorial batean, Europak ez duela ulertzen justizia espainiarra. Nik uste erratu direla, erabat, hain zuzen, hau gertatzen da, Europak ulertzen duelako zer gertatzen den justizia espainiarrean. Hau da, ikusi egindu nabarmen justizia espainiarra dala kontradizio bat, ez dago justiziarik Espainian. Sistema judiziala ezin dute berriztu. Dago erabat gainbeheran. Nik uste dut, benetan justizia espainiarraren da oro har Espainiar estatuaren krisia handi bat nabarmentzen ari dela Europar Batasunaren begietara. Zer espero daiteken? Bueno, Kataluniak irabazi ateratzea hortik eta aurrera egitea bere prozesuan hori da nik espero dudan. Bai, arrazoi daukozu. Gainera, Europako justiziak Puigdemonten alde joten badau, Espainiar justiziak oso gaizki geratu behar da. Eta ez da, zuk esan duzu moduan, ez da lehenengo aldiz hau gertatzen dana. Baltonik raperoaren kasuan, antzekoa gertatu zen, eta hori oso mediatikoa izan zen, ez? Espainiako auzitegi gorenek euroagindua bidali zuen, eta Europako justiziak bere kontra egin zuen. Kasu honetan gainera, hori ez dakitako ordetan zarien, zan Baltonik raperoak idatzi batzuk abesti bat idatzi zauen koronaren aurka, baina gauzia da Kodigo Penalaren legeak 2012tik aurrerakoa dela, eta justo letrak hori baino lehen hau idatzi zauen, orduan Europako auzitegiak esan zauen, ez dauela ez balixo eta ezin da buelta, Espainiako bere kontratu aginduak ez daukendu. Orduan 2023 urtera arte ezin da buelta, ez dakit Puigdemonten antzeko kasua pasauko dan, edo, baina eske uste dut hemen, atxilotzeko nahia handiagoa dela, orduan, igual zer gehiago egingo dute. Nahia badago, behin eta berriro saiatzen ari direlako, entzun ditzagune Carles Puigdemontek esandakoak. Espanya no ha obtingut cap dels seus objectius polítics, i dic polítics, perquè és evident que Espanya fa servir el poder judicial, que és un poder fonamental en l'estat de dret, que és un poder, la independència del qual determina la qualitat d'una democràcia. Espanya fa servir el poder judicial per aconseguir objectius polítics. I és el moment de dir-ho clar. 4 anys després, crec que ens hem guanyat el dret a poder dir-ho amb tota claredat. Per tant, és el moment de dir-li a Espanya, ho diré en italià, basta, prou. Hortxe, Carles Puigdemontek esandakoak, Euskal Herrian behin eta berriro errepikatzen ditugunak azken finean, nola Espainiar justiziak badituen behin eta berriro erabaki politikoak, eta hori agerian gelditzen dela, ez bakarrik estatu mailan, baizik eta Europa mailan eta mundu mailan ere oraintxe bertan gelditzen ari den moduan, ez?
Eta honen aurrean, behin eta berriro gertatzen ari diren gauzak direla, eta ea nola honi amaiera eman zaion baita ere. Hainbat galdera. Bai, baina nik uste oso azterketa zuzena egin duela Puigdemontek. Nik uste ari dela asmatzen bete-betean. Espainiar estatuak beste egiten duena da, justizia sistema erabili politika egiteko. Hemen arazoa handi bat dauka Espainiar estatuak, gaizki ereikia dago, gaizki egina dago, oinarrietatik, zimentuetatik utz egiten du. Da horrein ze gertatzen zaio? Bere burua demokraziatzak aurkeztu nahi du, aurkezten du, baina ez du soportatzen demokrazia. Hau da, zerbait demokratikoa egiten denean, krak egiten du estatua berak, ezta? Eta bidaltzen du polizia, edo bidaltzen ditu epaileak, edo bidaltzen du jendea gartzelara. Valtonikena aipatu du Maialenek arrazoi osoa. Tamala da. Valtonikek idatzitako guztia Juan Carlos Erregeari buruz zuzena da, egia da. Juan Carlos bera ustelua da. Eta Juan Carlos babestu egiten dute, bidaltzen dute lasai egon dadin, lujozko exilio batera, hotel hipergaresti batean, da pasatzen dizkiote babesak eta bar, eta Valtoni zigortu, da mundu aldrebez, ez da? Hori da gertatzen dena, Espainiar estatuak ez du soportatzen demokrazia, oinarrietan ez du soportatzen, eta erreazioa, referendunean gertatu zena Katalunia nabarmena da. Baina honek ondorioak izango ditu, eta esango nuke ari daia ondorioak izaten. Konturatuko zineten, Sardinian gertatu dena da, bertoko mugimendu abertzalea agertu dela. Eta esan dute Sardinia ez da Italia guk ere nahi dugu independentzia. Ez da Korsoak aldamenean daude, gauza bera agertu dira Puigdemonen alde. Eta gaur bertan ez dakit erreparatu duzuen, baina hemen ELA sindikatuak agiri bat atera du esanez, guk geuk nahi dugu independentzia, Euskal Errepublika independente bat, eta gainera alde bakartasunez lortzea proposatzen dugu. Hau da, Katalunian, Puigdemontek eta hildo horrek daraman estrategia. Nik ez dakidana da, Espainiar estatuarekin, gobernuarekin negoziazioa proposatzen duenak, zer egingo du, zer aurpegi geldituko zaio une honetan, zer negozia daiteke estatu horrekin, horrela jokatzen duen estatuarekin zer negozia daiteke. Ez dira konturatzen gainera, uste dute arazoa Europak daukala, eta ez arazoa berai daukate. Orduan, nik uste dut benetan oso gaizki dabilela estatua, oso gaizki jokatzen ari dela. Gauza horiek berez ez dira konpontzen, orduan, importantea da, bai katalanak eta bai euskaldunok ondo jokatzea. Estatuak gaizki jokatzen dutenean guk jokatu behar dugu ondo. Eta horrek esan edu nik uste dut, katalanek egiten duten moduan geuk ere geure independentziarako bidea prestatu behar dugula. Susperraldia gertatzen ari da, gertatutakoaren arira. Nik uste dut justizia espainolak daukola objektibo politiko batzuk, eta Estatu espainola demokratikoa da, baina demokratikoa da alde batera arte, ez? Bere kontra edo bere ideologiaren kontra dago edo gertatzen bada zer, hori ez zaio gustatzen, eta orduan demokratiko atea izten da, eta jazta. Eta hori jendia ikusten ari da, edo konturatzen ari da, hori ez dela bidezkoa. Ezin garek izan gauza batentzako edo batzuentzako demokratikoak, eta zer ez zaigu gustatzen nian, ez izan demokratiko, ez? Kataluniako erreferendumenaren diburuz berdina, ez? Osea, nik ez dut esan ez estatu demokratiko bat naiz, baina gero ez dut gure nire sozietateak ez galdetzia, ez esatia zer nahi duten, eta orduan hori ezin da izan. Ero bai, elo ez. Ikusiko dugu zertan amaitzen den hau guztia, eta aldatuko dugu, ondo baderitzozue, beste epaitegi hauzi bati buruz hitz egiteko, Bilbora etorriko gara, atzokoan Bilboko Arrakalaguneko 3 kideren aurkako auzibidea hasi baitzuten, Arrakala Bilboko Unamuno plazan okupatu zuten espazio bat da, gune bat da, eta auzokide etxegabetuen beharrei erantzuteko okupatu egin zuten. Ikusiko
entzungo ditugu, hobeto esan da, bikideren hitzak, ez dakite prest izango ditugun, baina azete taldeko bikideen hitzak entzungo ditugu eta komentatuko ditugu jarraian. Da arrakalaren aurkako prozesu judiziala, gaur deituta daude 3 kide deklaratzera bide penaletik, eta guk azpimarratu nahi dugu hasieratik prozesu guzti honek eduki duen izaera politikoa. Eta horren aurrean esatea, Azete Etxebizitza Sindikatuaren apostua dela, epaiketan eta prozesu judizialean esperantza gutxi eukita, erantzun fuerte bat ematea, eta hori. Azkenean gure apostua ez da, guk apostua ez dugu bide judizialean egiten, baizik eta auzoan eta herrian, eta hori da gure apostua, eta emango digun erantzunak, espero dugu, hori. Autoantolakuntzan eta elkartasunean oinarrituta izatea, eta... Autoantolakuntza eta elkartasuna azken hitzak, Ikerren azken hitzak izan dira, etxebizitzaren arazo honi aurre egiteko, ez? Nola ikusten duzu zuek egoera, atzokoan gertatu zena, ez da gauza berria, baino gehiagotan gertatu da, baina azken finean, etxebizitzaren arazoari konponbidearen bat eman beharko zaio, ez? Zer iruditzen zaizue? Bueno, nola ikusten dugun, nik oso hurbiletik, han bertan bizi naiz, Zazpikaleetan bizi naiz, etxe ondoan dauzkat, eta maiatzean gogoratzen naiz, han izan nintzen, elkartasunean beraiekiko justu ustutzea, desalojoa egin zutenean poliziek, ez da. Bueno, nik uste dut benetan oso iniziatiba txalogarria burutzen dutela, eta ari direla gainera seinalatzen arrakala izen hori ondo ipinita dago, sistema honek, estatu honek daukan, gizarte honek daukan arrakala nagusienetako bat, etxebizitzarena, ez da? Ze gertatzen da? Begira, kapitalismo basati honek, ze benetan basatia da, eta benetan lotsagarria da gertatzen ari dena, egiten du bakan batzuk aberastea modu, eskandaluzko moduan, da jente gehienak egundoko arazoak izatea bizimodu duin bat eraman alizateko. Osasuna privatizatu egiten da, hezkuntza privatizatu negozio bihurtzen da, orain etxebizitza, negozio eta eskandalua bilakatzen da, prezioa goraka doaz, jentea etxerik gabe gelditzen da, eta era berean hainbat etxe utzik daude. Espekulatzeko, nik etxe ondoan ikusten ditut, espekulazio utz baten ondorioz etxeak utzik daude, ez da begira. Ni honez begiratzen, orain datuak azken aldian, azken 2 urteetan, krisiarekin batera, hau da kuriosoa, ez da, etxebizitzen prezioa, bigarren eskuko etxebizitzen prezioa, teoriaz, eskuragarrienak, iaia 103 igo da. Mila beratzen da, 2020 batean, 103 ia 2,9 igo da. Alokairua, epe berean igo da 917 bataz besteko Bizkaian, da orain da 1014. Igo da alokairua ere. Gero, alokairuan eskaintzen diren etxeak murriztu egindako kopurua, eta aldiz, jenteak gerota gehiago ezin du etxea erosi eta alokairura jotzen duia 180. Hau nik uste oso aldaketa interesgarria dela, ze uste dut alokairua dela etorkizun handia izan behar duena. Baina, noski, alokairuzko etxe sozialak behar dira. Ni bizi izan naiz Bruselan, da Bruselan hango komunak dira hemengo udala bezala, baina asko daude hiri batean, Bruselan komuna, ni Eterbek komunan bizi nintzen adibidez, eta hola ditzen dira, eta komunak berak ipintzen du etxebizitza pilo bat alokairu merkean. Eta ordan Bruselan jente asko doara bizitzera, eta oso eskuragarria da, hartzen duzu, egin behar dituzun urteak edo hilabeteakan, da gero aldatzen zara, ez da. Hori hemen ez dago, gerota parkea da, alokairuko parkea gerota txikiagoa. Claro, arazo larria dira. Gero, datoz desokupatzera, ze eskubidez. 2008 urtean, 889 desokupazio egon ziren Hego Euskal Herrian. Hori, eskandalo bat, da premia larria duen jentea da, ez dago eskubiderik. Alokairuen garestitzea, bizitzaren garestitze orokortua, soldataren izozketa, gazteek pairatzen dugu gehien bat baita ere, nola ikusten duzu egoera maianen? Bai, arrazoia daukazu gainera, justo espazio hau utzik zegoen, hamarkadak utzik egon da. Orduan, nik uste dut, auzo baten onerako erabiltzen badute,
udalak ez badau alternatibaik emun, herritarrok egin behar dugu, ez? Eta kasu honetan, etxebizitzaren arazoa estrukturala dala hori danok dakigu, eta gainera Bilbon alde zaharrean hotel eta pisu turistiko asko daude, alokairuak asko igo dute, asko. Eta gainera hemen kasu honetan aipatzekoa da, kideek esan duten moduen euren izuna jartzeko, ez? Poliziak kaletik jarraitu dituzte, argazkiak atera dituzte, bideoak atera dituzte, eta orduan nire ustez hori ez da bidezkoa, ez? Bai, horregatik, eta askotan, Bilbon eta bebai beste hiri batzutan, nire ustez pandemiaren aitzakiarekin polizioak hainbat aktuazio egin ditu, eta geroz eta agresiboak bihurtu dira, ez? Nik akordetan naz, ni San Francisco alboan bizinaz, eta konfinamenduan, kalean, bere etxetik bizilagunek grabatzerakoan, polizian aktuazio alako harrigarriak ikusten zutenean, grabatzen zutenean, gero poliziak investigazio bat irekitzen zuten eta grabatzen zituzten pertsonei izuna jartzen zieten. Orduan, zuek txarto egiten duzu zuen lana eta gainera gu txarto egiten dugu zuek grabatzearen edo hori salatzearen, ez? Ez da normala, besta. Ikusiko dugu eta ere zertan amaitzen duen auzi honek, baina segurazki komentatzen jarraituko dugu eta solasaldia amaitzeko beste gai bati helduko diogu. Atzokoan mundua amaitzen ari zela bazirudien, ez? Txantxala. Facebook, Instagram eta WhatsApp aldi berean 6 ordu luzez, nola esaten da, hitzaldia izan zuten, ez? Arazoak izan zituztelako internetekin, edo ez dakit oso ondo zer gertatu zen, arazo informatiko larria izan zutela, eta 6 orduz hainbat herrialdeetan sare sozial hauek itzalita gelditu zirela, ez? Nola bizi izan zenuten zuek? Bueno, lanerako gaizki, baina nire lagunak adibidez, nire aizta txikia soro bihurtu ziren. SMS-ak bidali, deiak egin, zer pasau da. Eta nire ustez, Telegramek asko irabazi zuen, apagoi horrekin, ze jende askok deskargatu zauen aplikazio hori, ez? Eta Twitter bai. Eta da harritzekoa, ez? Hori, ez dakit, da hausnartzekoa zenbat egon behar gare, ez? Sare sozialen aurrian, ezin gare, hainbeste behar ditugu, nik ulertu dut lanerako komunikabideek eta hainbat enpresek egon behar direlako hori konpartitzen eta sare sozialetan, eta Instagram, eta Facebook, eta holan. Baina sozializatzeko, ez dakitxo, igual, harritzekoa da, ez eukitzia aplikazioak, ez? Baina beste, niretako izan zen pixka esageratu. Horrelakoak gertatzen direnean, hausnarketara eramaten gaituzte, ez da, Carmelo? Bai, dudarik gabe. Nik bereiztuko nituzke bi gauza. Ez da bata, nik uste dut, haue benetako zerbitzu publikoa direla. Gaur egun mundu honetan, WhatsApp, nik uste dut, benetako zerbitzu publikoa dela. Jenteak oso komunikazio harina eta oso egokia lortzen du, eta horregatik hain zuzen erortzen denean atzo gertatu zen bezala, horren premia eta larritasuna ere edatzen da jentearen artean. Bate gaur goizan esaten zuen, ez da irratian entzun dut, eske ni oso nire aitaren gainean egon behar dut, ze oso ahula da, eta zera, gertatu zitzaidan, ordutan, enuen bere beharrik, ezin nuen bereekin komunikatu, eta hori larria dago. Pentsatu genuen zerbait gertatzen zitzaiola, ez da. Halako egoera daude. Mundu moderno honetan nik uste komunikazio baliabide bezala oso garrantzitsua direla, bereziki WhatsApp, Facebook ere bai, eta Instagram gutxiago, ez da zentzu horretan beste erabilera badauka batez ere gazte jentearen inguruan. Nik 3 erabiltzen ditut, ezagutzen ditut. Baina, klaro, hori batetik, nik uste estimatu egin behar dela alde hori. Baina gero daukate bi kontradizio oso larri. Bata da, daukaten jabegoaren egitura. Hau da, pribatua dira, baina pribatua gainera persona batenak nagusiki. Esaten zen gaur goizean, 6.000 milioi galdu ditu jabeak. Hori da kontradizio ikaragarri bat. Halako medio bat,
hain edatua munduan, ez dakiz eman 1000 milioi ditu tartean gehu, ez da? Eta halako balio publikoa daukana, persona baten eskuetan egotea iruditzen zait benetan eskandaloskoa. Eta horrek sortzen dituen okertze guztiak. Eta bestea, seguridade arazo handi bat erabileran. Dirudienez, esan dute zerbitzariaren konfigurazio aldaketa bat egin zutela, eta akatsa hor gertatu zela, batez ere zu ebaki batzuk txarto aplikatuz. Bueno, ez da lehen aldia. Nik uste gure datu oso pribatuak eta oso garrantzitsuak filtratu izan direla halako kasuetan, da nik uste arazo egitural bat daukala beraz hor. Bi arazo, lehenengo, jabegoarena eta bestea seguridadearena, eta hori konpondu beharko litzake beste modu batez. Hau da, azken finean kapitalismo global basati honen beste ondorio, beste fruitu bat, eta bere fruitu ustela neurri batean bi ere muetan. Eta 6 orduko hitzaldi honek ere agerian utzi du dugun menpekotasuna, ez? Batez ere sare sozialen gainean, eta baita ere eztabaida etikoa piztu du Instagramen erabilerari eta gazteen, eta batez ere emakume gazteei lotuta. Arin ez zer komentatzeko, Maialen? Bai, Yolanda, neska gazteak gehien bat oso egunero osoa dabiltzate Instagramen eta Instagrameko argazkiak eta bidaltzen eta ikusten eta hori oso larria da. Hainbat ikerketak esan dutenez, arazo mental asko eta anorexia eta alimentazioko arazo asko dituzten neska gaztiak, eta gainera neska gaztiak pandemian, eta hori da hainbeste erabiltziarren, eta hainbesteko argazki edo bideo horrek ikusia. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia Maialen Ferreira eta Carmen Lolanda, eskerrik asko gurean izateagatik. Eta jarraian, tarte bat eta eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan? Bueltan da Amua antzezlana. 3 maitale elkarrekin iratiko etxola batean. Asko maitatu dute elkar eta maite dute elkar, baina zaila da hain intimoa den hori partekatzea. Esklusibotasuna, erromantizismoa, egoa, jabetza, ohitura, kultura eta hezkuntza alde batera uztea. Maitasuna hitz egitea gauza askori buruz hitz egitea da. Maite Larburu eta Ximun eta Manes Futs anaien eskutik, irailaren 20 aurrera, Amua antzezlana. Herri batean proiektu bat sortzea eta aurrera eramatea, azkenean bentaja asko ditu, ze lasaiago zaude, gertuago dituzu gauzak, ez ara mugitu behar, ez dituzu egin behar ezakizen bat kilometro zure lan espaziora joateko. Gero ere bai artistak eta joaten dira herrietara inspirazioa bilatzera, pues eske herrian bazaude denbora guztian, inspirazioa etortzen zaizu bakarrik, ez? Plan Reactivar Navarra, Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez George